Corleone familiak argi erakutsi zigun. Esan dago familia, baino gauza garrantzitsuagorik. Hala ere, esango nuke, denok ez daukagula horren argi. Ama, aita eta seme alabak. Ez da raroa familia hitzan zuen eta familia egitura klasikoaz gogoratzea. Duela gutxira arte, familian nukleoa bikoteak osatzen zuen. Betirako izaten zen bikote harreman heterosexualak. Baina bikoteak ulertzeko eta bizitzeko moduak aldatzen ari dira. Horiekin batera eraldatzen ari dira familiak ere. Eta derrigor, guraso izateko bideak ugaritu dira eta gurasoen funtzioak eraldatu. Azken hamarkadetan, argi dago, ez dagoela familia eredu bat eta bakarra. Familia, bizikidetza unitateka aztertuta, esate baterako Europako kasuan, etxe bizitzen laurdenean soilik bizi da bikote bat haren seme alabekin. Adituen ustez, datozen hamarkadetan nagusituko den eredua familia berreraikiarena izango da. Hau da, aldez aurretik seme alabak dituzten bikotek osatutakoa. Bakarrik guraso izan nahi dutenen kopurua gora doa, edo besterik gabe, umerik gabe, geroz eta gehiago dira bakarrik bizitzeko hautua egiten dutenak, eta egingo dutenak. Aurre ikusten da, 2025 urtean, 10 etxe bizitzetatik 3 unipertsonalak izango direla. 2020 urtean, baino 18% gehiago. Hain zuzen ere, Euskal Behatokiaren arabera, 30 urtetik beherako gazteen 167 guraso izan nahi du egunen batean. 2015 duela 7 urte, 185 zen kopuru hori. Etengabe aldatzen ari den egitura da familiarena, baina oraindik gure familia argazkietan gauza asko izkutatzen dira. Familia maitasuna izan daitekelako, violentzia izan daiteken adina. Ardura eta aukera, sostengua edo itotzen gaituen soka. Gaur, familia. Ta bihar zer. Tazuk ez duzu ama, haragiz sekula ikusi, bertako ama. Ez. Inoiz ez. Eta gogorik baduzu? Ba, leheno bai, baina oain takitzer dan, baina oain hola ondona, noizbait ezagutu behar bai ezagutuko da harremanetan jarri naiteke. Batez ere, ausarta bai igual, adina batik baitare. Ja, hain heldua izan da, nola eman dezun pauso hori, ez? Komunitate txiki bada, eta bat komunitate baten da honen, bertako parte sentitzea gustatzen zaio. Bai, la gran familia del circo, ez? Nik ezertan neure burua ontxamar ikusi baldin badut, horretan txe ikusi dut. Aita guraso lanetan. Geroz eta denbora gehiago pasatzen dugu gurasoen etxean, baina ez gurasoekin. Ni kontziente naiz, eta, super simboliko eta deskriptiboa nire familiarekiko harremana, baina superargi gainera dago ni nire golean eta atea itziarekin. Orduan ni ere galdetu nahi nuen, zuek seme alabarik izan nahi baduzue, zer gaitik. Nik ez. Betianik esan dut ez dudala nahi. Gainera, ni irakasle izan da, ja baditut seme alabak asko, gainera asko, baditut. Zaraustar kolombiarra naiz eta kolombiar zaraustarra. Erditzen zaituen familia eta esten zaituena. Bien artean sortu da garazi. Ematen dudan beste, hain beste. Labormen artean paradisua gauetako amaren. Zu txiki-txikia llegatu zinen, Zarautzera. Betian jakin izan eta adoptatua naizela, famili bat dakatela Kolombian. Ez daukazu oroitzapena, nola izan dan elkarrizketa hori edo zerbait? Ez dakit non izan zan, sofan, sukaldian, ere gelan, ez dakiten naiz goatzen, baina txikitatik dakit. Zuk gogoan daukazu adibidez asko galdetzen zenuen, txikitan, ez dakit, horlako historiarik edo kontatzen zizutenean kuriosidadea zeneukan, Bai, kuriosidadea beti dakazuzuk
zure familia nola da, ono ze familia dakazun, ama bat dakazun, aita bat, anai bat, arreba, aizpak. Orduan nik beti galdetu izan eta ia familia dakaten da nolakoa izan da, edo ia jun ninteken Kolonbiara noizbait nire herria ezautza. Orduan bai, intriga beti dago horrezakit. Eta eukiz zenuen alako, ez dakit, momenturen bat, edo gogoren bat esateko aizu nik Kolonbiara joan nahi dut. Bai, beti da nik esanet, 15 urte betetakoan, joan nintzala Kolombia, ze Kolombian da Latinoamerikan generalki 15 urtiak oso bereziak dira, hemen 18 bezala, 15 kriston festaitea. Nordun esaten nuen, ezakit zeatik, ez galdetu zeba, baina beti 15 urte betetzeakoan Kolombiara joango naiz, da alaxi izan zen. Nola izan zen hori? 15 urterekin? Zuk bazenukan ilusio hori? Bai, nik 15 urte bete nituen 2019an udaran. Eta nik pentsatzen nuen udaran jungo ginala, oporretan neolako. Bai. Da, ikusten nuen ez, da nik ja esan nuen, naiz jungo, beste baten jungo naiz. Da, partian, konfirmatu ziaten baiet, ja biletiak erosio noren bialdu ziaten WhatsAppez, nire biletia hor da, enun sinisten, ja pospozik, enula sinisten, da, otxaian junginan. Nortzuk joan zineten? Etxekoak, ner, Jon, ama, atxiatani. Eta gogoratzen duzu adibidez nolako izan zen, ez dakit aireportura ailegatzea? Bai, dana goatzet, bai. Abioian loseko gau nintzen, iritsi ginean enun sinizen, zain behatzio 10 ordu ez dakitzen batzi izan zian, enun sinisten hor jankak neskala. Gogoazten eukan Kolombia ezagutzeko, baina kuriosidadea ere, familia edo nonor antokatu bartzen nuelako? Nik banekin horrean indoala Bogota ezagutzea. Familia ez, banekin nire arreba ekartzen iantzion, nik aurkitu nuen albiste baten ondorioz. Nera nahian Mexikon da papeleuan gatik ezin izan zuen etorri Kolombiara. Eta nire ama ezakin nuntzeon, momentu hortan enekan kontaktuik. Baina nola jaso zenituen datu horiek? Izenak eta banezkan, ordu naiz biatu nun interneten, da teazitzaiten albiste bat, hori. Kartzelan zeola, anaia etzan ezerra gertzen, eta gero, jazta hori nik bizen horien neskin, da nire amana. Eta etzian bakarrikan aizpana teatzezan. Nera nahian amona bidez kontaktuan jarri ginen, eta hor, hasi izan dana, hor hitzeiten, baina hori pixkat, Bogota junginan bai, berekin hitzeiten nula, baina nire amakin berandu izan zen. Eta kontatu dizkizu gauzak? Bai, hasieran, hori, esati zintzen muz neon, ze pasazan, eta hori. Baina gero nik galetzen nion nire aitan gatik, da esati zinezke, todavía no estás preparada, da orduan, ez zinez esaten, baina behin hainbeste insistibon noren, zikenian kontau gintzin, da esan zin ni jaio baino biegun lehenuo, ni jaio nintzen zubi berian hilintzutela. Eta zuk ez duzu ama, aragiz sekula ikusi, bertako ama? Ez? Inoiz ez. Eta gogorik baduzu? Leheno bai, baino hain, ezakit lotxa dan edo... ezakit bildurra dan, ez dakit zer dan, baina oain hola ondona, noiz baitik ezagutu behar ezagutuko da harremanetan jarri naiteke, baina ez dakit. Kuriositate gehiago daukazu, edo izan duzu momenturen batean, ez dakit, gauza gehiago jakiteko? Bai, Kolombiai buruz gehiago jakiteko da familiai buruz gehiago jakiteko, bai, baina ez fuerte, ez lehenoko hori. Oain bazkat erantzun batzuk eta nik bakit jende asko adoptauta daunak ez azkala erantzun hauek. Nik behintzat dakaten informazioekin neneizke jatzen, nahikoa dakat. Hemendik zenukan ideia, Bogotaren inguruan edo Kolombiaren inguruan, eta zure historia pertsonala bebai kontuan hartuta, eta behin, bertan egon zinela? Junginan area da familia, nire anaian amona ezagutu genuen, Beekin egon ginen hitzeiten, argazki pila bat erakutsi zizkiaten, gero ere bai, Kolombia, eski sentitzen nun, ezakit, nik enun kultura hori ezagutzen enun eski ezer, eta horko jendia, da oso maitakorra bezala, edo oso gertukoa bezala, ezakit, nik hori sentitu nun eta behaien
itzeiteko era eta pila guztau zitzaiten. Eta orduan, aldi berian sentitzen nintzen etxean, baina aldi berian niz. Orduan, zan un mix, baina oso guztau. Barrez eta pozik bizi naiz. Euskaraz eta nere familiarekin. Ze gehiago eska dezaket. Bost kidetako familia bat, bapatean, zirku batean sartu eta familia handi bat sortu. Hori da, Iker Galartzak egin duena. Iker. Zer deu? Hola. Zemuz. Zemuzu. Ni ondo. Laneako prestatzen. Ametsa izan duzu beti, paiasu izatia? Zirkoa junda paiasu bat ikusten nun da ura izan nahi nun. Txikitan dondon kikilikonea jun nitzenen, nik mirri izan nahi nun, bertzen? Bai. Eta, marabilloso iruditzen zitzaiten. Paiasuaren egitez, bizitzea. Osea, umeatek pelotari bat ikusten dunen bezala, eta ez, nik... Nahi dut hori. Nahi dut hori. Zein da gehien gustatzen zaizun irribarra? Zuk ateratzen dituzunak, zuri ateratzen dizutena, heldu batena, aur batena? Amonak dia, agradezitunak. Amonak? Bai, amamak. Hoi dia. Amama asko etortzen alda? Asko. Asko eta ondo pasatzera etortzen da. Eta ben pasa ditun 2 urte hauen ondoren, nik uste nun jende heldua piskatatzea gehatuko zala, eta etortzen dira. Eta gauzak bestera baten ikusten ditu. Miak trapezista bat orgoran ikusten du, eta ja altu dao, eta ez da horrekin txunditu eta geratuko da, baina horrek daraman musika hori, beste zerbait da. Musika horrek beste gauza askotan laguntzen du, musika horrek igual oroitzapena ekartzen dizkizu, musika asko zaintzen dugu hemen. Eta barre egiten dunak, men sartuta daunak, negar ere egiten du, eta ez dakiz zergatik askotan. Ez dakiz zergatik. Aurrak ere badituzue, zirkuan, eserita? Ai. Eta barruan ere? Ai. Aurroiek azkenen, bi aukera euskate, hor karabanan egon, marrazki egiten, eo gu biztzen egin esperientziontaz parte hartu. Parte hartu eta hortan daude, ez ditugu behartzen. Bereiek alkarri ikusten du eta hemen denbora dago, zirkuan denbora dago. Eta gaur egun denbora eukitza oso importantea da. Gaurko umiak ez teki aspertzen, eta guk ez. Eta hemen berriz, bainat diabuluak nahi balin bada, Iñaki ondoan jarriko zaio, eta areke diabuloa aterako du, eta abera nola iten dezu, abera erakutsi jazu, nola gauza, bera. Eta gero horrei musikatxoa jartzu, abera nola indezun, abera, jende aurrean ingo zenduka, bueno, bale, aurrean igual esatizu, ez. Eta gero berriz, esatizu, igual saietuko naiz gaur da, bueno, bale. Bakoitzak erabaki dezala bere familia, ez gelditu gogoekin. Berrogeita 5 urte bete aurretik, ama izan nahi zuen Amaiak, eta oso argi zeukan egoerak ez zuela baldintzatuko. Zuk oso argi izan duzu betidanik ama izan nahi zenuela? Beti. Osea, betidanik. Ja, urte batzuk atzera, ja nahi nuen, bikotea nuenean baitare, beti planteatu izan dut, aurrak eukitzea. Bai. Baina, etzan suertatzen, eta buruan beti, hori. Teritsi izan dira momentu bat, hasi nintzala planteatzen amoak arra izatea. Eta geroz eta indar gehiago hartzen zuen, idea horrek. Bai. Eta, 40 buelta hortan, esan nuen, ja hasiko naiz, aurrera pausuak ematen, informazioa biltzen. Pentsatzen nola egin dezakedan nik neu. Dena. Eta, azkenean hasi nintzen, begiratu nun dena,
Eta, bueno, egoerak batzutan ez dizu laguntzen zuk nahi dezunean egiten. Bai. Eta, bueno, zai egondu nintzen denbora bat, eta ja, bait epe bat jarri nuela, ez? 45 urteak tope. Hori izan zen zure langa, 45 urte. Bai, 45 urte tope. Eta, bueno, begira, jara jaio zan nik 45 urte bete nituenean. Nolakoa da prozesua? Bueno, prozesua ez da erreixa, ze gauza asko baloratu behar dira. Zure egoera pertsonala, emozionala, lankontuak... Horregatik esaten izulen, ez dela horren erreixa, ez? Bizitzaera bat aldatzen zaizu. Bai, asko. Gero moldatu... Pentsatzen duzu nola moldatuko nahi zen, baina baita ere, indarrak hartzen du, pentsatzea, eske noiz da momentua. Amaia, nola egin daiteke balantza bat, sekula izan ez duzun gauza batekin, desira batekin? Eske azkenian hori da, osea, zure gogoak hain handiak dira, osea, esaten dezula, bai, aterako gea, osea, zergaitik izango da dena okerrago. Ja. Ez. Osea, eta, bueno, azkenean igual baitare arriesgatzea da, baina, eske, hain gogorra da, zure grina hori, eske, ezin dezula atzera pausu bat eman. Ezin daukatu. Ez. Zure izaeraren parte bilakatzen da, zaren horren parte. Bai. Eta nolakoa da zure prozesua? Luze jotzen du, ezakit? Bueno, astentzea, lehendabizi, nik beti esan dut, osea, pausu hau emateko, profesional bat nahi nuela, konfidantza ematen zidana. Ez da gauz bat edozeinekin egin dezakezula. Azaltzen dizu zergaiteak. Askotan, joan naiz klinika diferenteetara, ez? Bai. Eta batzutan, sentitu naiz zenbaki bat bezala. Izan daiteke gogorra horrela esatea, ez? Baina, enun sentitzen konfiantza hori horrelako pausu bat emateko, ez? Gauzak nahi nitun oso argi euki, ongi azaltzea, eta, bueno, horregaitik, joan nitzen, batzuetara begiratzera. Niretzako egin nuen topo Oberenarekin. Oberenarekin egin nuen topo, ze lehendabiziko momentutik azaldu zian dena nola zen, ze aukerak neuzkan, ze posibilitate egongo zen, eta bueno, niretzako hori oso garrantzitsua zen. Gauzak argi utzi zizkidan eta esan nun, konfiantza mazizun. Konfiantza eman zian, eta esan nun, orain bai. Zurekin eta zuekin, bai. My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window, and I can't see it all. And even if I could, it'll all be grey. But your picture on my wall, it reminds me that it's not so. Hiruretan zuzara erdikoa, etxean. Bat zarragoa daka eta bestia txikiagoa. Eta zelan da erdian egotea? Ondo dago. Batzutan zuga kasua arrazoia eta beste batzutan, ez? Bai eukitugula Jonek eta Bilok, ze Jon txikiena da, konflikto gehiago nik tan errek baino, ze Jontan ni beti izan geha edo nikin bidia sentitzen nun behan gandi, behan nire gandi, eta beti hor egon da, baina bestela hori ondo moldatu izan geha beti, Bizarka da, eta marrazten egote ginean txikitan bai, nire gelan, bere gelan, eta beak erakuste izkir gauza asko, ni oso galduta ibiltzen nahi zen gauzetan, orduan. Beak askotan gehiago erakutsi dit nik bea baino. Eta orain ja, urte batzuk pasat, eta zoazten enean ikasketak, bat eta beste, etxea ustutzen doa, apurka-apurka. Aner juntzan arte, gazteizea bizitzea, ze anerroen gazteizen bizitza ikasketen ondorioz. Guatzen aizala, familik giro haundi jaua zeola, ginean, ez dakit danak eunden etxian, ez da bakoitza bere gelan, ez dakit edo telebistan norbait zion, ez dakit beti ginean edo borrokan gauetan, jo, nik daka telebista edo, aner, nik daka telebista edo, hola ez da, edo, faltzeko giroan ozein, ez egunean da. Horein etxea isilagoa da, lehen baino. Nik uste, sintxazioa hori da, ze anerrek beti pianoa jo, edo gitarrakin abestu, beti abesten, edo dutxan, berdin no, baina beti abesten, orduan hori anerrez daunean asko sumatzea, ze
hainbeste musika etxian euki da juntean arte, asko sumatzea. Zer da zuretzat familia, Garasi? Nola bizi duzu familia? Familia, gudakau abesti bat, mila kolore bezala ez da. Hainbeste variedade da, hainbeste dibertsitate daude, hainbeste famili mota desberdin, ez beti ama, aita da, edo seme bat, bi, o hiru. Badaude ama, eta aita, gero semiak ez du izan zuk erdituta, baizik eta adoptauta, arreran. Eski mila modu daude familia bat izateko, orduan dibertsitatea, ez dakit, mila kolore. Karabanetan bizi zarete da. Bai. Ordan komunidade txiki bat da. Bai. Bueno, da ondia. Beraiek neguan, etxen euten dira, astelente ostiralen torri, eta igandera arte astelenean berriz eskola bueltatzen dira. Eta baina ja behin, ekainetik, guain hasien arte, hemen, eta gut traslada tokatzen egunen, trasladoa. Eta egia da, zirkoan espazia jaio, karabana baten espazia jaio, egia esan, batzutan itxia egiten da. Teguraldi txarra, hola segidan da kanpina zoazenen bezala, eta ja karabana barruan aspertu itentzea. Hemen, suertez, zirkoa daukau. Orduan, karabana ez ditu gordu gehiagi egiten. Iker, eta aurrak eskolara, esan duzu, asteburuetan hemen egoten direla, baina astean zehar kanpoan nola moldatzen zarete? Ze, klaro, zu hemen zaude, astean zehar? Ben, montajerik ez da hona astean, hemen gertatzen dena da, aste bat izatea oso gorra, dena montatu behar dalako. Osteuneko montatzez bukatze da, baina ustiralean ja emanaldik daude. Ustirala, larmata, igandea. Baina gero, beste aste betez, lasa jotea ez duelako montatu behar, ez du desmontatu behar, orduan jendeak aprotxatze du txandaka etxea juteko. Gero berriz, asteburu dator, emanaldiak, eta kasu hontan bezala, asteburu hontan bat dena jaso berriz. Eta egia da, umeak ez diain txikiak, ondala 5 urte, inakik 3 urte zeuzkan, da honetzigun zertan launtzen, baina azten dira, beraien tablak eramaten, ekartzen, badaki ezin behar dan, eta komunidade txiki bada, eta bat komunidade baten da honen, bertako parte sentitzea gustatzen zaio. Hemen ume batek azkenen ikasten du, ebia azten danean, lurrean daun kabliakin, da antxufiak lehorrean euke behar diala, eta olako gauzak. Hasi zeinean zirkoaren ideiarekin, zure familia ekarri zenuen zirkora, baina era berean pentsatzen zenuen horrelako familia bat sortu ahal izango zenuela. Hau da, nola liatzen da, inbeste jende? Ja, ez dakit, zirkoak badu zerbait erakargarri jenduna, eta interes puntu bat pizten duna. Eta gero egia da, ez dakitzen esantzun behin, holako hiltze batek jertxetik heltze izunen, atrapatzen zaitu, eta gero faltan botatzen da. Eta zuretzat, bizizan duzula, ez dakit nola esan, familia tradizional bat, edo herrian, edo... Eta gero esperientzia guztia bizizan duzula, aldatu dizu nonbait familiaren irudi hori? Batzutan gogorarazin bertzeie, umei, venga, ostras, venga, denok elkarrekin, zerbait ezpa ondo atera. Eta beraiek batez ere hemen gure kezkak eta gertutik ikusten dituelako. Beste guraso batek, etxetik kanpo lan egin, gero etxea etorri eta saiatuko da, lantokian problemak han utzi eta etxean beste bat izaten. Baina hemen hori oso zaila da. Hemen, umeek ikusten gaituzte gure artean, batzutan parrez, eta beste batzutan, Erabakiak nola hartzen dituzue? Asamblearioa da? Zerreza bat hartuz normalean. Emanaldia bukatu, eta, zuzengo dut, eta han nun, bi aste gehiagi, han, venga, aste bete eta desmontar, nola, baina, karo, gero konturik gara nundi gato zen, zenbateko nekea dakarkigun atzetik, eta orduan, Galdetuko zizuten asko, ea zirkuaz bizi daiteken, baina bizi zara. Bizi gara. Eta duintasunez, eta pozik. Gustatzen, hemen, hemen balin bazaude gustatzen zizulako izan behar du.
karavanan distribuzioa ere, ematen duela besterik gabe dela, baina, bueno, solteroak eta iskinean egoten dira, bisitaren baldin badue, Tinderrak edo Grinderrak funtzionatze badu, iskinetan egoten dira. Eta gero, familia daukaguno berriz, umiak dauzkagunak, beti sukaldetik gertu, umen bate jeki behar badu, eta sukaldera joan. Eta zuri ere familiak jarraitu zaitu? Bai. Jarraitu izan ez bazintu? Ja, ez dakit, orduan beste zerre pentsatu beharko genuke. Eta lehen, ura ere, lanetik ateatzen zen umiak gertu honen, etorri nila hemen neon, gero, oain berriz, dena asko ze, lasaiagoa da, bueno, antolatzen jakin deu, eta saiatzeka gero, etxean gaudenean, beti zirko kontuak izibiltzen, ez? Bueno, gero kontuatzen zeba, nire semiak etxikinak, YouTube harrapatze badu, malabaristak ikusten ditu, ez? Eta, bueno, eta magoak, eta horako gauzak. Eta ez da nik esate jotelako, baina, bueno, behak ere hori pixka bizi du hemen. Etorkizuna irudikatzen duzu asko? Holaxe. Firmatuko nuke, holaxe. Hemen egoteagatik horrela? Nahi. Jendeak ikusten duna, jendeak bizitzen duna da, guri hemen gertatzen zaiguna. Gumen rollo txarreko egongo bagina, hor antzeman ingo litzateke. Bai? Bai, dudik gabe. Talde lana da, horregatik esaten zaizu ere familia handi bat zaretela. Noxe. Bai, la gran familia del circo, ez? Lekutan telebistan da ikusi zen dugu. Hoxe da. Eta bat gaixotzen danean, gure zein du, eta zemuz daun galdetu, eta, bueno, karamanako aterik eta egunon, bestia dire bai, da, zea, eta zemuz hobeto. Elkarri eskerrak ematen dizkiozue? Bai. Verbalizatu, ezan? Nik hori ikasi etela ustet. Bai, eskerrak ematen. Eta gezurra da, Euskaldunak hola bakarrik iteula, eta zea, eta ez dola, Euskaldunak ere badaki, sentimentuak adierazten. Eta negar egiten, eta eskerrak ematen, eta barkamen eskatzen, bai. Eta elkar maite duzuela esaten? Baita ere. Igual gutxigo, igual gehiago kostatzen zego, baina hori ere antzematen da. Se ve que lo trabajé es motivación. Le pedí que me ayude con una visión que me llene entera de... Amaia, seguro esango idazula, ez dakit, agian hobe dala 55 urterekin ama izatea, 25 urterekin baino. Pues, esango izut... Agian prestatuago zaudela. Asko psikologikoki. Nere ustez, bai, nere kasuan, bai. Nik orain ikusten ditut, nerekin euki dute ama batzuk, 26 urtekin adibidez, eta ikusten ditut heldutasun batekin. Baina ni bizi izan dudetena 25 urtekin, eta orain, osea, gelditzen naiz momentu honekin, fejo. Beldurra zenukan? Galtzeko beldurra? Bai, beldurra beti dago. Baina beldurra gaur egun baitare badago. Beste era batera, baina beldurra beti. Hombre, hasieran bai zaudela denbora guztian, helduko da. Bueno, nire gauza izan zen, paseatzera ateratzen nintzen egunero, eta hitz egiten nion. Nik nire tripari heltzen nion, eta hitz egin, eta bueno. Lasaitasuna bat izan horrek. Bai, heltzen nuen, eta urduritasuna sartze zitzaidanean, heltzen nuen tripa, eta lasaitzen nintzen pila bat. Hitz egiten nion, esaten nion bere zain nengoela, eta bueno, berak nahi balin bazuen, hemen nengoela, ez da? Eta... Eta hemen dago? Eta hemen nago. Antxe, gurekin? Bai, ez maitia. Pertsona bakarra zara haur bat esteko. Bai, pertsona bakarra zara, egia da laguntza handia daukatela. Ez nun pensatzen, hainbeste laguntza eukiko nuenik segurasoak helduak dira. Oso helduak dira, ez? Olako ume txiki batekin kargu egiteko, ez da? Baina pensatzen nuena, baina askoz gehiago laguntzen didate. Eta gero, azkenean, familia osoa, bueno, aizpa, nahiak, hilobak denak daude zoratzen txikiarekin, baina bai lagunak bihurtu direla familia. Zuk bikotea izan duzu urteetan zehar, baina harreman horiek dana dalakoa. Hautxe egiten dira, eta hala ere, horrek berdin dizu, zuk daukazun desira hori aurrera ateralizateko. Bai. Oso argi uki duzu betidanik. Eta berdin zaizu edo berdin zitzaizun bikote barruan izatea edo kanpoan, edo zin modutara. Bai. Zergatik?
Ez dakit, osea, ez dakit zen amets bat, ez dakit zertzen, baino eske txikitatik, beti hori, ez? Jolasten zaudenean, nik eukiko ditut, ez dakit zen batu, ez dakit zen. Eta hori beti mantendu dut. Eta iritsi zan momentu hori bikoteekin, eta, etzan etortzen, edo dana dala, ez? Eta horregaitik esan nun, eta orain zer? Orduan, igual zaude, zai, aberreltzen dan persona hori eukitzeko. Baina, momentuan, entzuten ari zara, beste emakume pila bat, bakarre daudela umeak eukitzen. Eta orduan esaten duzu, eta nik zergaitik ez. Zuk daukasun, zuk hartu nahi duzun erabaki bat beste batzuen. Eta zergaitik ez, eta orduan hasi nintzen dena informazioa biltzen, eta dena begiratzen, eta zen, ni ama bakarra izan nahi dut. Ze ikusten nun gainez, etzala inorri iristen, eta etzala iritsiko. Nola aldatu da zuen etxean zuen arteko harremana, aur batekin? Osea, gu beti ondo eraman geha etxean, eta de hecho, ni bizi naiz beraiekin oraindik, ez? Bizitza dago orain ere etxean. Bizitza sartu da, osea, nire gurasoak helduak dira eta ikusi behar dituzue. Osea, ikaragarria da. Osea, 85 urte nire aitak, 80 nire amak, eta daude, osea, txoratzen, osea, bizia eman die. Naiz eta bere gauzak euki, osea, nik ikusten ditut, bizi. Bizi pozarekin. Zer da matasunak ekarri dizun gauzarik gogorrena? Eske, etzaik kostatzen ez erregitea. Esaten dizut, suerte aukidet... Amaia, dana marabillosoa ezin du izan. Ez da dena marabillosa, baina esaten dizut, suerte aukidetela. Noski, nekatuta nagoela, ze azkenean leno, edo nire momentutxoak neuzkan. Orain baitare, baina hor harrapatu behar dituzu. Eta, nire bizitza pixka bat moldatu da, ume batena. Ez, leno bezala. Leno egiten nuen, nahi nuena. Orain ja kontutan euki behar da, txiki badagola eta pixka bat moldatu behar zarela berera. Baina, esan dizutena, nola intxintxoa dan oso erresa jarri ditu gauzak, eta orduan ez nago nekatuta, horren ez zindet esan, ez dut lorik egiten, ez dut... Zuen zunda, ematen du oso prest zundela gauza politak ailegatzeko. Gogo handiarekin, desira handiarekin amaiztateko. Baina hala ere, egon alda zerbait arreta mandizuna, sorpresa, pentsatzen zunena, baina sorpresa positiboagoa izan dena. Ze niretzeako positiboa izan da bere etorrena denean. Bai esaten dizut, antolatu behar direla gauzak, eta baina alatare positiboa... Erabat. Bai, dena. Eskenago, pozez zoratzen. Mundu guztia galdetzen dit, Amaia, eta zer moduz? Osea, oso pozik. Izan alda bizitzan egin duzun gauzarik hausartena? Bai, hausartena eta oberena. Beti esaten dut. Berandu, behar bada, baino, osea, oberena. Berandu besteen begietan. Bai, besteen begietan, hori da, Hori da, nire momentua hau zan. Leheno komentatu dugu, Eta nire momentua hauxe zan. Eta, begira, eske, begiratzen dut eta niretzako da dena. But I don't know, Father, what I should think. I don't know, Father, if I should believe. I don't know, Father, what I should think. Xabier, zuk noizbait pentsatu duzu izango zenuela gaur egun daukasun familia? Ez. Egi esan da, ni txusekin elkartu izan ezpanin, eta berak alako proposamenak eta egin izan ezpalitu, eta seguru asko ez genukeen horrelako familiari sortuko. Nola joan zarete familia sortzen? Bagenekien, hasieratik esan genuen, adoptatutako umeren bat behintzat nahi genuela. Hainbeste kasu bazirela munduan, hainbeste eta hainbeste milaka eta milaka ume familia premian, eta horrelako bati geurean lekua egin behar geniola. Gero, urrenkera ezken eukan oso argi, baina ohartzerako aurdun geratu ginen, eta alaxe sortu zen Aner, Katalunian fabrikatua da.
Eskiatzera joan ginen, eta eguraldi txarrarekin, iraupen eskian hasi ginen, eta antxe fabrikatu gara. Eta gero, duela 20 urte sortu zen gure aner, eta hasita geunden adopzioko kontuekin eta lehenbiziko bileretara joanak ginen, eta gero, aurdunaldi luzea izan zen Garazirena, orain asko luzeagoak dira. Adopzio prozesuak 6, 7, 8 urte luzatuta daude, eta horrek... Zenbat egon zineten zuek zain? Guk orotara gure prozesuak 2 urte terdi iraun zuen. Lehenbiziko bilerara joan ginenetik, Bogotara Garaziren bila joan ginenera, 2 urte terdi pasatu ziren. Baina tira, beti daukazu pizgarriren bat, argazkia datorren astean bidaliko mendigute, eta hori da sekulako urratsa, eta halako batean bidaltzen dizute, neskatila masail biribil baten argazkia, irribarretxo, eta hauseduk. Nolako izan zen hori? Elkar ezagutze hori? Bai, anerrekin joan ginen, anerrek 2 urte zituen, baina bagenekien anerrek hori lehen pertsonan bizi behartzuela. Eta ala joan ginen, eta halako batean, Sala de Partos izeneko batean, haze izena, esan zigute, honaxe ekarriko dizuegu eta zaudete hemen zain. Eta han geunden oso urduri, 2 oparitxo eraman genizkion, mantatxo arroxaura, eta pigel txiki bat, panpinatxo bat. Urtebete pasatu zuen familia batean, harrera familia batean. Eta Garazirentzat ura zen bere familia, eta bere familiaren gandik banantzera zijoa zen, eta etzekien norekin zegoen, etzekien noren ganaz etorren, eta negar batean gaixoa kostazitzaion isiltzea. Eta etzen isiltzen, eta taxian nere besoetan lo hartu zuen. Eta gero beldurrez genduen, esnatzen denean berriz ere negarrez hasiko da, eta esnatu zen, eta begiratu ziren, eta parretxo bat, eta ara. Eta handik aurrera dena oso erresa izan da. Egia esan oso erresa izan da. Bai? Eta gero Jon. Eta gero Jon. Bai? Tira, denon adostasunarekin, noski. Garazi etzen etorriko anerrek adostasunik eman izan ezpaligu. Eta Jon ere ezkenuen hartuko aner eta Garazi ados egon ezpalira. Baina hemen esan berra dago, nik hasiera batean ez esan nula. Lehen da biziko aldiz, guk etxean planteatu genuenean, Garazik anerrek bere alabai ez esan zuen, eta Garazik esan zuen, ez, bera, alegia, ni txikia naiz, esan nahi zuen, txiki bat behar badu zueni oraindik ere txikia naiz, eta 2 urte zera motzon, nesko ondia naiz, esaten. Baina, nik uste beldurtu egin zela. Tira, Garazik lehen sumatu dut, nola esan duen, familia 1000 kolore, eta gero papere hor daukagu, eta beste batzuk ere hor dauzkagu present, Dreixa eta Esmea, eta Atoman, eta Bilal, eta Lukman, eta gure etxetik pasatu direnak denak, eta denek eman digute asko. Garazik azaldu digunez, asko hitz egiten duzue, etxean. Bai. Importantea da hori. Bai, hitz egitea, gauzak adieraztea, nola behiteko arrengurarik, kezkarik, desadostasunik baldin badago, hitz egitea da honena, eta asko hitz egiten dugu. Eta gai hauek denok asko motibatzen gehituzte, eta Garaziren ahoz entzutea, berak osatu behar duen familian aur adoptatuak edo harreran hartuak edo izango direla, hori ederra da. Alegia, espiritu hori txertatu dugu, familia modu honek asetzen gaitu, eredu, ez dakit, asko motibatzen gaituen eredua da, eta ez dira denak une goxoak eta arrazak izan, baina oroar esperientzia zoragarria izaten ari da oraindik ere. Aldarte berdinean jarraitzen duzue? Bai, aldarte eta espiritu berean jarraitzen dugu, baina urte gehiagorekin eta ahal txikiagoekin. Baina tira, enuke esango ateak erabat itxita dauzkagunik, ala? Ez. Datorren astean esango genizue, gauza bat esan nahi dizuegu eta... Noski bai, noski. Ondo egin behar da, Hori ere txertatu dugu,
Zuek etxean ondo pasatzen dozu, Bai, ondo pasatzen dugu, bai. Saiatzea, mintzat. Eta gero, deno gaudenean beti musika izaten da. Eta hori, zoragarria da. Nik, ezertan neure burua ontxamar ikusi baldin badut, horretantxe ikusi dut. Aita guraso lanetan. Bai, beste ezertan ez dut usteola maila ikaragarririk eman dudanik, horretan ere ikaragarria ez, baina zerbaitetan hola, gauzak ondo xamar egin ditu, Xabier, horretan xe iruditzen zaik. Zuri zirkoa gustatzen zitzaizun? Bai, bueno, ni txikitatik hasi nintzen, tarteka aitak pospolota konpainia itezon da. Tarteka, bai atatzen nintzen trapezio, baina oso txikian nintzen, ni ez nintzen konturatzen. Ta oain, esan ziatenen, zirko batek arru hartzula, Posa. Bai. Ilusio egin zizun? Bai, ilusio egin ziten. Baina, ni ez nintzen konsiente, eta ez nekin hainbeste denbora izango zela, eta azkenen denbora pasatzea hain azkar, denbora pila da makigula zirkoakin, 5. bira. Eta nola aukeratu zenuen zer egin, zirko barruan? Aitak esan ziten, txikitan junginala, oso txikian nintzala, jostaiuk eta zeuden toki batea, eta, esan zitera, Elena, aukeratu zerbait. Hola, urteeko ez da izertzean, opari bat iteko. Ta, seinalatu niola trapezioa, eta niko inain nula. Eta hasi nintzala behakin trapezioa ikasten, hasi nintzala aretotan eta tarteka behakin ateatzen, da gustatit ez itzaiten, da orduan, zirkon, barekin, numero bat neukan, da itea. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Herrian, esan dizute zerbait, nola izan da? Claro, ontxe berdan hemen sartzen gara tilosetan, eta hor daukagu jendea zain. Bai, azkenean, herrian denak ezagutzen gea. Ez, eta jendea galdetzen du. Baina, oso ondo, Oso ondo, errespetu pila batekin, inorrak ez dit galdetu ezerrez, nola zergaitik, horrelako gauzak ez dira galdetzen gaur egun, baina, badaude batzuk, galdetzen dituztenak. Eta, mundu guztiak zorionak ematen, bi aldetatik, pixka bat, hori esaten genuen aleno, ze ausarta zaren ama bakarra izatearen gatik, eta txikiaren gatik baita ere, Batez ere, ausarta igual adinagatik baita ere. Ja, hain heldua izan da, nola eman dezun pauso hori, Amaia, zuk nola bizi duzu familia gaur egun? Nik beti bizi izan dut familiar, topera. Oso familiarra naiz ne. Bai. Eta nik nire amarekin adibidez, kriston binkuloa dakat. Da pasada bat. Baina pasada bat, orduan orain, are eta gehiago. Ni ama naizela. Gainez... Hobetu lortu duzu zure ama. Bai. Topikazoa da, baina... Eta gainez daukat gauza bat oso kuriosoa dana. Ni bihurtu naiz ama, nere amaren egunean. Jara jaio zen, nere aman urte betetze egun berdinean. Eta nik uste dut, hori pasadala zerbaitengatik. Azkenean, helduak dira, berriz ere, beti heltzen naiz horretaran, baina eske errealitatea hori da. Orduan nik nahi dut, hau dena aprobetxatzea, topera, beraiek, eta ni gelditzea poz horrekin, Disfrutatu dute, ez dakit zema denbora, ojala denbora pila bat, baina disfrutatzea eta gozatzea, Eta ja denok gozatzea, elkarrekin. Pila bat emozionatzen zara. Ametsa bete eta familia zure alde... Beti, gero jendeak pensatuko du, naizena una llorona, baina familiaren asuntoarekin ukitu egiten nau. Aldatu zaizu ereduaren irudia edo sekula ez duzu izan? Eske nik beti esan dut, gaur egun
zer da famili konbentzional bat, ez? Zergaitikan izan behar dira bi zaintzaile, bi ama bat, aita bat, bi aita ama bakarra, osea, dena sartzen da hor barruan. Orduan, hori, zer da famili konbentzional bat? Argi dago, familia zerbait baldin bada ugaria dela. Ugaria da forman, loturetan, odolean eta bizimoduetan. Bestela galdetu, Garazi, Amaia edo Galartzatarrei. Gauzak horrela, geroz eta gazte gutxiagok erakusten dute guraso izateko asmoa. Eta berdina gertatzen da, bikotean familia osatzeko gogoarekin. Horrela bada, zer gertatuko da etorkizunean familia kontzeptuarekin? Etorkizunerako alternatiba gisa, indarra hartzen ari den aukera da kolibinarena edo kohausinarena. Hau da, etxea partekatzearen ideia. Familia txikiagoek osatutako familia handiago bat osatzea azken finean. Edo zuzenean, zure familia elkarrekin bizi den laguntalde bat izatea, zergatik ez? Eta teknologia berriak, ze papel jokatuko dute etorkizuneko familietan? Azken urteetan, geroz eta gehiago dira etxeko lanetan laguntzen diguten makinak. Inteligentzia artifizialaren aukerak ere garatzen eta garatzen ari dira. Martxa honetan, robotekin edo androideekin maite mintzea eta familia bat osatzearen ideiak laster utziko dio zientzia fikzioa izateari. Beldur pixkat ematen du, baina nor daki? Honena, etorkizuneko familietako kidei galdetzea. Robotei ez, gure gaztei. Nahi baduzue, elkar ezagutzeko egun lehenengo gauza da, aipatu bakoitzarentzat familia zer den? Ni Miriam naiz, eta familia tradizional batetik nator. Ni Gaizka naiz, eta nire amarekin eta nahiarekin bakarrik bizenaz. Ni Luis naz, eta baserri familia batetik datorren erdi kaletara naz. Ni Alba naiz eta ez dut ama esan nahi. Ze kontzeptu daukazue familiaren inguruan? Nik uste familia dela pertsonaren talde hurbilena. Batzuetan odolarekin harremana dekuna, baina beste batzuetan, zuk aukeratzen duzuna da, edo bizitzak eramaten dizun taldea da. Orduan, niretzat hori da. Zuentzat? Barkatu. Niretzat hori Gaizkak esan dakoa. Eske badauka faktore biologikoa, baina ez da zertan izan behar zure familia. Nire kasuan nik niretzako familia, nire kasuan da nire famili bai biologikoa eta bai politikoa, esango dugu. Ze jaionaz baiekin, bizitunaz beti baiekin, eta nahiz eta duten beste eremu batzuk oso gertukoak niretzako familia bai dela etxian sentiarazten naun talde hoi, ez? Etxian familiakin naun talde hoi. Zer nolako harremana daukazue familiarekin? Gurasoen etxean bizizarete? Bai. Ez. Ikasten nahi nazelako, bizti naiz Bilbon, erdi independizatua nago. Zuek non pasatzen duzue denbora gehien, etxan zabetenean? Logelan, bai. Nik ez, ni saloian. Nik gagun estudio, ordenagailuan. Geroz eta denbora gehiago pasatzen dugu gurasoen etxean, baina ez gurasoekin. Ni kontziente naiz, eta, super simboliko eta deskriptiboa nire familiarekiko harremana. Baina superargi gainera dago ni nire golean eta atea itziarekin. Eta zero komunikazioa bakarri. Neba eta biok egiten duzue hori. Eta neba eta zuk harremana daukazue zuen artean? Juste necesari, ez gehiagi. Ez. Zuek hirurok aipatu duzuenagatik egon gela geroz eta gutxiago erabiltzen duzue. Bai. Zuek ere. Bai, nire bakarra, bai. Bai, nire kaizuen, bai egoten nazela gurasoekin, baina egia da haiek daudela ja jubilatuta, eta parte daude aiton amonak zaintzen. Ordu asko ematen dituzte, beste etxetan, aiton amonen etxetan. Eta etortzen dienean, beti daude superkantxauta, eta gauza batzuk, ez dakit, telebista ikustea zure amakin, igual, ez da asko, baina bada erlazio bat. Ez dakat kasi tarteik egoteko gurasoekin, egia da, amak beti reklamatzen ditela, ez jo, ez gara zer duten. Eta konstienten azta pena mateit, baina eske ez dut. Zuk? Bai, nik, egon gela gustuko duzu? Bai, egon gela, eta eske nire kasua, zuk pentsa, nire amak nirekin hasi egin dela, eta nik nire amagaz be. Orduan nire amaren eta nirekiko erlazioa nahiko berezia da. Aldogunean, beti bazkaltzen dugu elkar,
tartetxo bat berba egiteko, nola jundaena eguna. Nik hori adibidez daskatu, Bai. Bai beti amak, beti txikitatik saiatu dela beti, egun baldin bada gatazka bat, lotara jun horretikan konpontzen. Osea, beti, bai, eta nire amak esaten dit, ez dakit pasako den bizitzan, nire aserretzen nahi zenean, ez dut hitz egiten. Osea, nahi zain arrotzen ez da, eta oparitzen dut ignorantzia. Osea, ez kaso egitea. Oparitzen duzu, esan duzu. Bai, hori. Eta bizitza barkatzen du. Bai, eta, osea, hoi oso kruela da, ez dakit lenguan, ez dene entzun nion esaten, eure bai, agirreditzeko modu bat, dela, ez? Niri bai gertatzen zait hitz egiterakoan batzutan dela gehiago de... Ez da emozioa de, los amo, los quiero, baizik, eta dator gehiago, como, ni ez dut sentitzen konexio hori nire familiarekin itzerakoan. Eta hori da, como, pizkat, como, konfliktibo nire emozioekin. Orduan, ni horregaitik ustut azkenengo urtetan egon naizela gehiago osnartzen, zelako konexio dudan nire familiarekin, edo nola ulertzen dudan familia, edo zergaitik pentsatzen dut, euki behar dudala, como, konexio emozional super profunda nire familiarekin, non, igual, ibilbide osoan, egonda zerbait falta zaidala. Nik adibez, nik nire familia, zuk igual baita, asako maite dut, eta jaso duten ezkuntzakin, oso arro bezala nahu, eta bakita guztatutela, kriston suerte aukiutelako, edo bentsat Nikolai guzti dutelako. Zeo zer, urte hauetan zehar pentsatu dana izan da, gurasoek ez dekotela guraso izateko manualik. Orduan guk uste dugu, umeak garenean beti dugu gure gurasoen irudi superheroiko bat, eta urteak pasa hala, konturatzen gara, izaki imperfektuak irizela. Ikasten gabe, guk ikasten dugu haietaz, baina haiek gutaz be, eta nik horri balore asko moten dio da. Nik pentsatzen dut izan dela, tipo, txikitan, igual, sentitu izan dudana, izan dela amorroa, eta oin ja ulertzen dut haien ikuspuntua. Osea, ez dakit, ez daukat, ez dut sentitzen gorroto hori, ja, baina sentitu izan dut. Osea, nire kasuan, ni musikarian ez, asko gustatzen zait piano jotzea. Matematiketan beti izan da supertxarra. Eta orduan, gainditzen ez nuenean, nire aitak beti esaten zidan, tipo, eske ezin zara piano klasetara joan. Erabiltzen zuen terapia konduktiboa edo, baina ez zen niretzat onena. Osea, nik behar nuena izan igual beste gauza bat. Zuek jaso izan duzu hori etxean? Presio hori gurasoena? Nik presionatu ez nahizitan, bino bai ikusi dutela beldur bat, nik erabakin unian interpretazioa kasiko nula, arte dramatikoa. Aitan aldetik beti esan dit, beti garrantzitsuena zoriontsu izatea, eta egiten dezuna gustu egitea, baina haman partetik bai ikusten nula beldurroi pixka bat, normala den bestela, lanbide prekario batian sartzekoa, ez bizitza duin bat edukitzekoa, beldurroi ulertzen dut. Ja, ni ere nago gadoz, beti nago, como ez da konstienteki, baina bai, en plan, konturatu naizela beti nagoela como bilatzen pizka bat nire aita, en konkreto, aitaren aprobazioa gauzak egiteko. Nik ulertzen dut, baina da ere, ez duzuna, proiektatzen nirengan, eta era como, estuiekin duzu zure lana, zu bizitza daukazue, haure da nire momentuan nire bizitzaren kontrola edukitzeko. Galdera batekan, nahi dizu dutena bota, seme-alabaik edukiko bazten dute, igual zukama ez zu izan nahi, bineon, zuek jasozuten ezkuntza reproduzitu nahiko zenukete, hobetu, era bat deusistatu eta beste bat eskaini? Saiatuko nintzateke igual konstruktiboagoa izaten, eta ez erabiltzen konduktismo hori. Nik oin erantzun dezaket ez, nik ez nuke nahi jaso duan hezkuntza berdinean nire seme-alabei ezi, baina badakit, etorkizunean, segurazki, ez dakit kondukta berdinetan eroriko naizela, fijo, konturatu egingo naz, edo espero dut, eta zuzen duen godot. Askotan sentitzen dut, familian rola betitze egiten dela gurasoen inguruan, baina gurasok igual guztiok ez gara izango, baina seme-alabak bagara guztiok. Eta dago, como, zerbait ez dela verbalizatzen edo diskutitzen zer den seme-alaba izatea eta nola sentitzen dugu bakoitza. Orduan ni ere galdetu nahi nuen, zuek seme-alabarik izan nahi baduzue, zer gaitik. Nik ez. Osea, betianik esan dut ez dudala nahi. Gainera, ni irakasle izan da, ja baditut seme-alabak asko, gainera asko, bueno, baditut, vamos. Eta hori, beti pentsatu dute ez dudala nahi, eta nire aizpak be gauza bera esaten du, eta berak, ja, 30 urte ditu,
Bai, nire kasuan, bai, ez dekot zalantzarik, beti izan gure dut. Osa, ez momentu hontan nire bizitza ez duelako hori baimentzen, eta nik seme-alabak eukitzen baditut, berme guztiekin izango da, noski, baina bai, ez dut nire heldutasuna irudikatzen hori pasatu gabe. Familiarekin lotuta, hemen badaukagu jolas bat, ez dakit ezagutzen duzu. Bai. Bairako dizuet. Bai. A ber, ikus dezagun. Joan banatzen zuen artean, seguro oroitzapenak ekarriko dizkizuela. Epa, ematen dizkizuela. A ber. Ditu. Zer diozue? Jak, perfecto. Fuerte, Supernormatibua, baina. Ba, bai, ikusten da familiak nuklear bat, kultura batekin lotura daukona, eta, ba, bai, ama maitite, ama aita, seme alaba. Ez aitite ez dago, o bai. Nirean bai. Nirean bai. Eta gainera behitu, aititea dago hor edaten. Eta amona? Eta bitartean amona, karteta jolasten, baina ez du edaten. Ikuste ba gaur egun, a ber, debekatu ez dakit, baina moldaketa batekin fijo. Hau, ja ez delako familia eredu bakarra. Osa, eske familia eredu pilo dauz, orduan, ba, bueno. Haria pertsonas como supernormatibak, rol normatiboak egiten, eta guzti. Gainera, ez tamar da bai, ama eta aita. Eta bizeme alaba, amona eta aitona. Zuek nola bizi dituzue familia eredu horiek? Bueno, nire zuaitz genealogia guztia normatiboa da. Ni nire familia nire da como guztia bastante normativa, gainera ez dago inor como mítica solterona, ez? Gainera beti dira como los tíos solterones. Eta ja hori ja gizarte daukala como pisu bat. Eta nola esan duzun, Nola esan duzun? Ez que gainera da solterona. Ez que da como hola, ez? Da como la tía solterona. Gainera jartzen dutenan dira como la tía enrollada solterona. Ez da beste pertsona bat, da como la que se enrolla. Ez que ez da herrikoak zaten, baina askotan esaten da ez, bai, solterua dena. Bai, ez que da gainera como tabu bat, como, ai, pobre. Bai. Eta saiatzen baldin bagara etorkizuna irudikatzen, nolakoa irudikatzen duzue etorkizuneko familia? Zuen etorkizuneko familia. Pentsatu nahi dut etorkizuna izango dela anitza, bai, dena, oza, maitatuko dugula nahi duguna, eukiko dugula nahi dugun familia edo nahi ez duguna, oza, ez nega dugu ez dugula edukiko, ez dakit. Imaginatzen duzu zure burua bikote batekin? Bai. Edo birekin, edo hirurekin, aldi berean? Bikote batekin. Beraz, ikusten duzu zure burua, seme alabekin, etorkizun batean bikote batekin. Bai, seme alabak ez dakit ziur, nahiko nuke, baina ez dakit seguro. Zuek zelan irudikatzen duzue? Nolakoa izango da zuen etorkizuneko familia, edo nolakoa izan daiteke? Tipo, etorkizun urrun bat... Etorkizun urrun bat. Guazen pentsatzera hemendik ezakit 10, 20 urte. Ez que ni idea. Lo mismo bikote como... Osa, ni ez dut inoiz bikote romantikorik izan orduan ez dakit. Egia, izan daiteke baietz, izan daiteke bapatean poliamorosoa zen... Baina zure familia izan daitezke lagunak ere? Izan daiteke zaintzazare bat? Segurazki izango dira lagunak. Segurazki lagunak. Baina, si akaso ni gustatzen idea de komunitario moduan, en plan, zerbait egotea. Ni partekatzen dut gehiago, familia izatekotan gauza komunitario baten moduan, ez? En plan, ez da nire semea, ez nahi zure ama, ez da como guztio gauza bat. Osa, da como talde bat, ez hitza. Bai, nire kasuan ikusten dudala eredu guztiz tradizionala, hori izan beharra daukat, baina bai, gizarte bezala, jakin behar dugula beste familia ereduak errespetatzen eta barneratzen, hau da, izan daiteke pertsona bakarreko familia egotea. Nik bakarrik nire bizitza egiten, nire etxean, independiente, bai lagunak dekoz, baina ez di nire familia nik, nire familia naz, edo nik nire katuagaz, edo nire arrainagaz, ez dakit. Ez da hau zertan helburu bat izan behar, baizik eta aukera bat. Zuk nola irudikatzen duzu? Familia etorkizunean. Osea, nirea pertsonala ez dakit. Eske beti nago pentsatzen nire proiektutan, tipo, posaketak ingo ditut, tal. Osea, orduan, bueno, familia, ez dakit, igual plantekin, seguruenik. Eta nire musikarekin, eske niretzat musika beda familia. Irudikatzen duzue zuen familia, beste familia batzuekin espazioa konpartitzen? Ni nire familiarekin, osea, nire gurasoekin, ez. Baina ni, osea, seme alabarik izan gabe ere, ez bada como necesario hori dukitza, bai. Nik nire kasu harako ez, nik familia eta intimitatea asko lotzen ditut, interesgarria da behintzat, baina nik niretzako ez nuke nahi. Hombre, errespetatzen baldin baditugu denen artean arauak, karpiketak eta, janeko ez dela familia batean errespetatzea, ni bai, gustoa. Nola irudikatzen duzu etorkizuna teknologia eta
Gizarremaia aldatu dira, en plan, familiak lehen nola sortzen ziren, nola ezagutzen ziren gurasoak, ez? Gaur egun teknologia izan daiteke gurasoak eta familia sortzea arraiz de Tinder. Nire inguran badaude, ja pertsonak daudena bikotekin bastante finko eta segurazki pentsaten familia sortzen eta sortu zen Tinderretik. Ugalketa, horretan ere, ugalketaren aldaketa organikoa izaten ari da? Neri hoi ADN-a modifikatzian eta gauza guzti horiek beldurra ematen diate pixkat, ez? Barazki transgenikoak bezala, da pixkat, ez? Batean ez zurrik gabeko matxak. Eta horiek erosten jute, minon. Beldurrakin. Beldurrakin. Barrura, baino beldurrakin. Hora baino. Oida. Hasieran izan duzuen ideia berdinarekin joango zarete etxera? Ni ez. Egia da nik nire familia oso romantizatua dakatela, eta ikusi dut ez egitan zuek askoz deseraikituago dakazutela familian irudioi, nik berdin segituko maitatzen nire familia asko. Binon, bai egia dela ez, askotan ulertu behar dutela, famili kontzeptu oso ezberdina dela pertsona guztietan, eta kontu pixat eduki behar dela familiai buruz hitz egiteko garaian. Ni izango nuke baitz, bueltuko naizela gaur nire idei orokorrekin berdinekin, baino da gauza bat ni orain nagoela hausnartzen, beraz, gaur esaten dut hau eta pentsatzen dut hau, baino duele hilabete beste gauza pentsatu nahi eta bihar beste gauza bat pentsatuko dudan, osea. Luis, Miriam, Gaizka eta Alba, eskerrik asko. Jaiotzen garen momentutik hiltzen garen arte baldintzatzen gaitu familiak. Eta gian horregaitik, unkitzen gara inbeste familiaren inguruan hitz egiten dugunean. Hain zuzen ere, modu batean edo bestean zalantzan jarri eta gugan berreraikitzen doan kontzeptua ere bada familiarena. Gizartean, familia eredu klasikoa oraindik ere nagusi dela argi dago bai, baina alternatibak eta aukerak areagotu egin dira. Etorkizunean ere, familia bizitzeko forma berriak edo berrituak izango direla aurreikusteak ez digo hainbesteko aleginik eskatzen. Gaur familia, eta bihar zer?